Kaixo, zer modu zaudete, ongi torri Gaztetxokoko, sex zerbitzuko bigarren saio honetara. Gustatu zaizue lehenengoko saioa? Gaur, hitz egingo dugu hilekoari buruz. Gogoratuko duzuen moduan, Lotsabako aldizkarian, txutxumutxuak agertzen diren hor lekuan, sexuak atalean, egunen baten, hitz egin dugula hilekoari buruz, ezta? Gogoratzen duzue, irakurri duzue? Gai hau, berez, askori igual asko gustatuko, askori gertatuko zaiena da, hilekoak nazka ematen diola, usaintzarra duela uste duela, peñazo badela hilekoa izatea, beste asko gorrotatuko dute asko euren gorputzak, beste asko min handia ematen duela usteko dau, beste batzuk oraindik agian hilekoa ez duzuenok, pizkatzu bat urduri zaudete ia zer edo ea zer gertatuko zaizuen garai horretan, erratuta nago? Bueno, erdiegiak badaude guzti horretan, ez? Eta seguru aski batzuk identifikatuta sentituko zarete guzti horrekin, bai? Baina, klaro, zerbait gorrotatzen dugunean uste duzue erraza dela posik bizitzea edo lasai bizi algarela uste duzue? Ez? Zergaitik ez apurtxo bat gure gorputza maitatu, gure gorputza ezagutu, Eta seguru nago, zikloari buruz gehiago pizkatzu bat badakigu, segurago lasaitzuago biziko gari zela eta gehiago onartuko duguna, azken finean hilekoa euki behar dugulako, eta eukiko dugulako menopausia garaiar arte, ezta? Orduan, 40 urtez gutxi gora bera, hilekoarekin biziko gara, orduan, ez da hobeto izango, edo ez duzue uste hobe dela ezagutzea eta bake bizitzea gure gorputzarekin? Ikasi nahi duzu? Etorri. Hasteko, kontatuko dizuet, nire esperientza, nire lehenengo aldi hori, menarkia, deitzen diogun, lehenengoko hileko horreri, zelakoa izan zen. Gogoratzen az, nik gogotsu nengoela hilekoa eukiteko, uste nuelako berez emakume bihurtuko naizela, da hori badakigu ezetz, emakumeak jaiotzez gara, baina, klaro, bebai neukan emozio ezberdinak, ez nuen nahi minik eukitea, ez nuen nahi tanpoia jarri, orduan zen, klaseko azkenengoan nintzen bebai, orduan zen, emakumea izan nahi dut, baina ez dut nahi sufritu, orduan emozio ezberdinak bizi izan dituen hilekoa izan orduko. Domeka bat izan zen, igandean, etxean nengoen, lasai, aurreko gunean, molestia pizkatzu bat, baina, ez nekien zer zen, eta, derrepente, komunean nengoen, eta, ama, hileko etorri zait, eta zen emozio bat de, por fin, etorri da, heldu da, eta orain, zer gertatuko da? Esan dizuet, domeka izan zen, igandea izan zen, orduan, baskari familiarra geneukan, eta, oso mantso sentitzen nintzen, nekatuta, baina posik bebai, ez da? Egia zen, nire familiarrak normal, ez zioten jaramon handirik eman, eta nengoen hor, erdi nekatuta, eta erdi, alaitzu emakumean nintzelako. Baina esan oso traumatikoa berez, ez? Egia da, lehenengo urteak oso gora beratzuak zirela, hilekoan neukanean molestiak sentitzen nituen, nekatuta sentitzen nintzen, baina, aldi berean posik, ez? Helduago sentitzen nintzelako. Baina badakizu zergatik sentitzen geran hilekoa daukagunean kantzatuago, jakindakizue emakumeok ziklikoa gari zela, ezta? Eta ziklo bakotzean 4 fase desberdin ditugula. Eta fase bakoitzean izaera edo errealitatea bizitzeko modua, pizkatzu bat aldatu egiten dela, hori badakizue. Imaginatu, 28 egunero, gutxi gora bera, zikloak irauten duena, hileko batetik bestera, izan aldabe normala, 24, 32 be, hori normaltzat hartzen dugu, imaginatu, 28 egunero, gitxi gora bera, 4 urtaroetan pasatzen garela. Udan edo neguan ez arete berdin sentitzen, ez da? Momentu honetan, erdi udan, udaberri, udatsu honetan, seguru aski lasaiago zaudete, positiboago, berdina sentitzen zarete neguan edo udazkenean?
Ez, ezta? Hori gertatzen zaigu berez, bai? Zikloan zehar, 28 egun horietan, bai, fase ezberdinetan eta urtaro ezberdinetan sartzen gara. Ikasi nahi duzu zer gertatzen den fase bakoitzean? Bueno, lehenengoko fasearekin eta denok oso ondo ezagutzen dugun fasearekin hasiko gara, odoltzen momentua, ez? Hilekoa daukagun fase hori. Gutxi gora bera, 5 egun irauten duen fasea da, hau da, 5 egunetan odola kanporatzen dugu, batzutan, gertatzen dena da, hasierako egunetan odol kantitate gehiago botatzen dugula, eta fasea amaitzen doan heinean, gutxitu egiten da kantitate hori. Badakizu zenbat botatzen dugun 5 egun horietan gutxi gora bera? Basotxo erdi. Oso gutxi kanporatzen dugu. Askotan uste dugu odol kantitate piloa botatzen dugula. Litroak eta litroak, eta ez da egia. Berez, basito erdi, 100 mililitro gutxi gora bera botatzen edo kanporatzen dugu. Bai, energiak berriztatzeko momentua da. Hau da, gorputzak lasaitasuna eskatzen dau. Mantsoago sentitzen garela, eta hausnarketarako momentu oso aproposa da, zergatik, lasai sentitzen garelako. Gehien eskutatzen den momentua da, azken finean, askok eta askok lotza sentitzen dute, edo ez dute gogoko momentu hori, eta edo bebai daukagu ikarak frakak loitzuteko, eta gehien eskutatzen dana. Berez, urtaroekin konparatuta, neguan gaudela sentitzen dugu. Zuok, zelan sentitzen zarete fase horretan? Bigarren fasea, ovulazio aurreko fasea daukagu. Eta horrek gutxi gora bera 5 egun irauten dau. Mundu jateko gai garela sentitzen dugu. Hau da, indartsu sentitzen gara. Lasai egon gara eta orain indartsu sentitzen gara. Bai, gure espazioa errespetatzea behar dugu. Hau da, autonomoagoak edo independenteagoak sentitzen gara, bai? Seguru sentitzen gara eta, modu positiboagoan ikusten dugu bizitza, edo daukagun errealitatea. Hau da, urtaroekin konparatzen badugu, udaberrian gaude, bai? Momentu honetan, udaberrian gaude. Lasaiago gaude, positiboago, indartsu sentitzen gara, bai? Zuontzako, zelakoa da ovulazio aurreko fase hau? 3. fasea, ovulazio fasea. Gutxi gora bera, 6 egun irauten duen arren, ovulatzeko momentua 24-36 ordutan gertatzen da. Momentu honetan, fase honetan, haurdun gelditzeko probabilitate handienak daukaguz. Berez momentu honetan empatikoagoak sentitzen gara. Hau da, bestearen lekuan jartzeko errestasun handiago daukagu, edo bestearen emozioak ulertzeko errestasun handiago daukagu, harremantzeko gogo handia daukagu, hau da, lagunekin irten, familikoekin egon, hau da, harremanetarako errestasun handiago daukagu, bebai, geure burua erakargarriagotzat jotzen dugu. Hau da, momentu honetan, askozaz ere komodoago sentitzen gara gure gorputzarekin. Esango lekidu, fase hau izango litzateke udan gauden moduan, bai? Udan jaietan gaude, kalean gaude, eta askoz positiboa gaude, ez? Orduan, zuontzako, zelakoa da fase hau? Eta azkenik, 4. eta azken fasea, odoltze aurreko fasea. Hau da, hilekoa izan orduko, une hori. Gutxi gora bera, luzena izaten da, eta gutxi gora bera, 13-14 egun bueltan irauten dau. Sentitzen gara burbuina mantsuago, hau da, lento, torpe sentitzen gara. Batzutan sentitzen duguna da, ez gaituztela besteak, ez gaituztela ulertzen. Haserrekor gaude, hau da, emozionalki oso etapa une oso gora beratzua da, bai, eta ez sozializatzeko joera daukagu. Horrek ez du esan nahi, ez garela harreman duko, edo ez garela kalera irtengo, edo ez daukagula lagunekin egoteko gogorik. Baina bai egia da, gaudela beste momentu batetan, eta gustoko duguna, edo ez, argi itzitzeko momentua da.
honek ezin dira lau faseak, zikloaren lau faseak. Baina beti kontutan okin behar duguna da, gorputz guztiak ez direla berdinak, ez dutela berdin funtzionatzen. Eta bai, kanpoko egoerak gugan eragina dakola. Ez gara robotak, ez da zeo zer zehatza denik, eta ziklo batetik bestera, pertsona berdinean, aldaketak daude. Fase bakoitzean jakiteko zehatz-mehatz zer gertatzen zaigun edo zelan bizi dugun fase bakoitza oso importantea da gure gorputza oso ondo entzutea eta baita oso ondo ezagutzea. Holan ondo ezagutzen badugu eta ondo entzuten badugu, azken finean horrek gorrotoak edo esankintasunak baretu egingo dira, hobetu lertuko dugu gure gorputza eta seguru nago gure zikloa eta hilekoa hobeto eramango dugula. Espero dut gaurko saio honetan hilekoari buruz pizkatxo bat gehiago jakitea eta aurrez aurre ez bagaude badakizue telefono zenbakia edo emailez nirekin kontaktuan jarri alzaretela eta hilekoari buruzko duda gehiago daukazutela edo nahi duzuela esperimentatu pizkatxo bat eta jakin hilekoaren inguruan dauden gauza guztiak edo sexualitatei buruz edo arazo baten aurrean ez dakizuela norengana jo eta badakizuen hor nagoela, telefonoz deitu, emailez idatzi edo WhatsApp bidez idatzi eta hor izango nauzue hile guzti hauetan, bale? Besarkada handi bat, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik eta zaindu eta ondo izan. Musu bana!